todo el evento. Es obligatorio el uso de mascarilla. Cuando finalice el acto, atiendan las indicaciones del personal de sala sin levantarse, para facilitar el desalojo paulatino de la sala. Eskerrik asko. Txaldion, mila esker etortzeagatik. Dakizuten moduan hau da urteko azkeneko hitzaldia. Azkenean gainea ba, lortu dugu, behintzat hitzaldi batzuk egitea. Naiz eta, bueno, ba, martxotik ekaina bitartean, ba, ezinezko izan, ezta? Bizi dugun egoeran batik, baina, bueno, behintzat azkenean Koldo Mitxelena ere hitzatuta, ba, ba, lortu dugu aurtengoa ere burutzea. Eta espero zagun datorren urterako ere aukera izatea. Beraien baitan dago, baina bueno, gure aldetik eta presentazioa bakarri. Ze gai asko geratu dira gaina, ikusi gabe, eta bueno, ba, egin ez diren hitzaldi horiek ea datorren urtean egin daitezke. Bueno, gaur dugu gurekin Iñaki Etxaniz, bea historian doktorea da, historia garaikidean doktorea, bere tesio egin zuen 2019an eta bueno, ba, gaur datorkigu ba, tesiaren gai o tesiarekin zer ikusia daukan gai batekin edo. Bera berez klaseak ematen ditu Bilboko zera eskuntza teoriaren fakultatean, naiz eta guain ba, zoriondu behar dugu ere baiz, beste departamentu batera pasa da eta eskuratu du plaza berria. Zer ikusi gehiago daukana bere ikerketa gaiekin eta bueno, izango da Sarrikoko historia ekonomikako departamentuaren partaide. Bueno, besterik gabe zoriondu alde batetik eta bestetik ere eskerrak eman hemen egoteagatik eta bueno, ba hitza ematen diot. Ba, mila esker Alvaro, mila esker ere gorkoan ona gratulatu zareten guzti hori. Eta, esan zuten? Igual, horrela? Bai, horrela hobeto? Bai, bale, ba, a ber. Bueno, ba, eskerrak eman, horrela ez dakit entzuten den, edo hobeto igual? Bale, bueno, ba, gaurkoan, pantailan duzuen gaia jorratuko dugu, hau da, lanbide krisia eta enplegu politikak baita enplegu bulegoaren sorrera ere Gipuzkoan, kasu honetan 30. hamarkadan, hau da, bigarren errepublikaren garaian, eta 29ko nazioarteko krisiak munduan eta Espainian, barne osagaiak ere izan zituen krisi horrek, gurean izan zuen eraginaren ondorioz aktibaturiko politika desberdinak jorratuko ditugu, daztartuko ditugu. Lan publikoak aspalditik erabiltzen dira krisi ekonomikoei aurre egiteko. Azken krisietan ere... Horrela? Bale, ba. Bale. Ba, horrela hobe? Venga. Lan publikoak eta herri lanak aspalditik erabili izan dira krisiei aurre egiteko tresna gisa. Azken krisian ere, 2008ko krisian, ikusi genuen plane eta bestelako politikak lan publikoen bitartez langabetu kopuru jakin bati aldi baterako soldata eskaintzeko helburua izan ohi zutela. Antzeko zerbait gertatu zen baita ere 1905 eta 1906ko ustatxarren testu inguruan. Kasu honetan, Espainian, printzipioz lehendabiziko aldiz, era kontrolatu eta arautu batean, herri lanak erabili ziren krisiaren ondorioi aurre egiteko. Antzeko egoera bat bizi izan zen berriz ere Lehen Mundu Gerra bukatu ostean, hau da, 1919tik aurrera. Batetik, eta gurean eragin zuzena izan zuen gerra horrek, gure industria parte hartzen zuten herrialdeetako armak eta bestelako industrietarako lehen gai, hornidegai eta zerbitzuak eskaintzeko ba, nola baiteko interesa izan zutelako, eta egia esan ekonomiak izugarri egin zuen aurrera garai horretan, eta gerraren amaierak suposatu zuen nolabaiteko geldialdi bat. Gainera, teknologiaren alorrean ezen horren beste inbertitu. Zergatik, gerran zuen herrialdeak
edozein presioetan behar zituzten lehen gai eta teknologiak erosteko prezeudelako. Berrirore ekonomia hoiek nazioarteko merkatuan txertatu zirenean, Espainiar ekonomiak geldialdi bat bizi izan zuen. Egoeran aurrean, aktibatu ziren batetik errilanak eta bestetik ustatxearrekin loturiko krisi bat zenez, landa munduko hobekuntzarako bestelako politika edo lanak ere ureztatze sistemarekin zerikusia zutenak. Krisi hau SRS-ean geratu zen Primo de Riveraren diktaduraren iritsierarekin. Izan ere, Primo de Riveraren diktaduraren garaian, inbertsio izugarriak egin ziren batez ere, hidrografia eta errepideen alorrean. Pentsatu behar dugu, Konfederazio Hidrografikoak Primo de Riverak jarri zituela martxan, eta gaur egunera arte iritsi direla aldaketa batzuekin. Urtegiei dagokionean ere, Frankok buruturiko urtegietako asko Primo de Riveraren garaian Guadalhorceko kondeak planifikatuak izan ziren. Dakizuen lez, Frankori obra publikoko ministerioko teknikariek Paco Elrana deitzen zioten. Hilabetetik bestera urtegitik urtegira salto egiten zuelako, bat eta bestea inauguratzen. Dena den, esan dudan bezala, urtegi hauek ez ziren bere asmakuntza bat izan, edo bere gobernuaren asmakuntza bat izan. Aurreko regimenak martxan jarritako politikaren ondorio baizik. Bueno, hemen daukagu, mapa bat, non ikusten den gutxi gora bera gaur egungo banaketa hidrografikoa, baina are interesgarriagoa da errepideen zarean burutu nahi izan zituen obra edo hobekuntzen inguruko programa. Firmes espeziales edo zirkuito nazionale firmes espeziales delakoa izan zen Espainian inguruko nazioek martxan jarritako autobide programa desberdinak garatzeko planteaturiko plan edo politika bat. Ikusten duzuen bezala, gainera, autobideetako batek gaur egungo A8 autobidearekin antzekotasun izugarriak ditu. Bueno, hor ikusten dugu goialdean eta trazatuari begirat erreparatzen badiogu ikusten da nola antzekotasuna izugarria den. Egia zen politika hauek mugatuak izan ziren. Hein handi batean Primo de Riveraren diktadurak ez zuelako ere luzaro iraun. Bestetik, plan guzti hauek ez zuten inola ere langabeziari aurre egiteko asmo argirik izan. Obra hauen bitartez, Espainiak bizi zuen atzerapen ekonomikoa gainditu nahi izateaz gain, batez ere, herrialdeko kapitalisten artean erregimenaren aldeko iritzi bat eraiki nahi zen. Hau da, nahi zuen nolabait enpresarien mesedea eskuratu, beharrezkoak zituelako gobernuan mantendu alizateko. 28tik aurrera ikusiko dugu nolabait babes hori galtzen hasten dela eta azkenean erregearekin batera antolaturiko diktadura hau krisian sartuko da eta Primo de Riverak erbestera alde egin beharko duela. Baina egia da lehen urteetan ekonomiak nabarmenki egin zuela hobera eta enpresarien mesede izan zuela. Hein handi batean obra publiko politika horrek beren enpresei lantzama izugarria ematen zielako. Dena den, garaiko Espainiak bizi zuen arazo nagusia ezen azpiegitura falta. Gabezia ugari zeuden, baita ere, arlo sozialean. Gastu publikoa zentzurretan benetan basua zen. Eta bi ere muen arteko erlazioa uste baino estuagoa zela aipatu behar dugu. Testu inguru honetan, langabeziaren aurkako errilanek izugarrizko pisu hartu zuten bigarren errepublikaren garaian. Hein handi batean, langabezia segurorik ez zegoelako, edo rigorrezko langabezia segurorik ez zegoelako. Aipatu behar dugu baita ere, eta garaiko eskuinak eta frankismoan eta beste hainbat galditan hainbat aldiz esan diguten krisi ekonomiko hori errepublikak ekarri zuela zuen ideia hori ez dela egia. Hau da, errepublika iritsi zen krisi ekonomikoa iritsi zen momentu berean, baina krisi hori ez zuen errepublikak ekarri. Batetik, nazioarteko krisia 1921-1922 bitartean iritsi zen Espainiara. Espainiar ekonomiak nolabait nazioarteko ekonomiaren baitan muga argiak zituelako eta esportatzen zituen produktuak ezirelako ordura arte krisian sartu. Eta bestetik Primo de Riverak martxan jarritako herrilan politikak egindako
ba, eskari handiek 32an amaitu zirelako. Hau da, ordura arte Euskadiko eta batez ere Gipuzko eta Bizkaiko enpresak lanzama handia izan zuten, enpresa horiek lanzama handia izan zuten herrilan hoietara zuzendu beharreko lehen gai, teknologia eta baliabideak fabrikatzen. Horregatik esan dezakegu, kronologiari eta denborari dagokionean, krisia eta errepublika aldi berean iritsi zirela. Gainera, konfidantza krisi bat ere eman zen. Hau da, kapitalistei erregimen aldaketak ezien segurtasunik ematen. Eta inbertsio pribatuak nabarmenki egin zuten beherantz. Baina, ez zen hori gertatu, lehen hilabeteak pasata gutxienez, inbertsio publikoi zegokionean, are gehiago. Primo de Riveraren garaian, baino gehiago inbertitu zen obra publikoetan alegia. Kontuan izan behar dugu, testu inguru honetan, 1923an, lan krisiari aurre egiteko helburua zuten obra publikoek edo herrilanek, inbertsio edo obra hauetara zuzenduriko inbertsio guztien 16%-a izatera iritsi zirela estatu mailan. Gurean, batez ere Gipuzkoan eta Bizkaian, portzentaia altuagoa izan zelarik. Batez ere Gipuzkoan. Gipuzkoako ogasunak Bizkaiakoak baino egoera hobea bizi zuelako garaio honetan. Dena den, obra publikoak ez ziren garaio honetan langabeziari aurre egiteko bultzaturiko politika bakarra izan. Testu inguru honetan baliteke garaio honetan bultzaturiko bulego edo lan enplegu ofizina publikoak erregimen berriak martxan jarritako eta lan krisiari aurre egiteko buruturiko ahalegin nabarietako bat izatea. Dena den, hainbat arrazoi tarteko, garaian eman zen gorabehera politiko eta gobernu aldaketak hauen eragina nabarmenki bungatu bazuen ere. Hogeita bederatziko krisiaren testu inguruan, nazioarteko krisionen testu inguruan, hainbat gobernu eta erakundek egoerari aurre egiteko gastu publikoa sustatzearen aldeko apustu egin zuten. Dena den, Europako demokrazietan aurrekontu orekak pixu nabaria izaten jarraitu zuen 30. hamarkadaren erdiare arte gutxi gora bera. Salbuespen bakarra demokrazien artean, mundu mailako demokrazien artean, batetik Estatu Batuak Roosevelt presidentearen New Dealarekin 33 aurrera eta Europako erregimen fasista eta populistak izan ziren. Hau da, Alemania eta Italia. Baina kasu horretan aipatu behar dugu beren herrilan politikak langabeziari aurre egiteko asmoa bazuen ere, defizita ez zela arazo bat. Hasieratik obra hoiek herrialdearen espantsioetara zuzendurik zaudelako. Hau da, obren eraikuntza horri jasateko edo aurrera egiteko beharrezkoa zuten beren lurraldea handitzea, konkisten bitartez, eta inguruko lurraldetako baliabideak ustiatzea. Horregatik, demokrazientzat ezen aukera bat izan, garaiko ikuspegi ekonomikoari dagokionean. Keynesen ideiak gari honetan garatzen hasiko direnak, eta Keynesek 1929an Espainian bizita bat egin bazuen ere, bere printzipioak azalduz, ez ziren nolabait ez Espainian ez da Europan, batez ere, Bigarren Mundu Gerra bukatu arte indarrean sartuko. Ongizate gizartearen, garapenarekin, eta ekonomi edo sistema ekonomiko sozial hori garatzen den arte indarrean sartuko alegia. Bueno, krisiari dagokionez eta aipatu dugun bezala, Bizkaian bezain ondorio larriak izan ez bazituen ere, neurri handi batean probintziak edo probintziako ekonomiak zuen eredu dibertsifikatuari esker, eragina nabarmena izan zen. Egoera horren aurrean, udal desberdinek aldundiarekin batera ekonomia aktibatzeko lan egin behar izan zuten. Eta horretarako batez ere obra publikoak erabiltzea adostu zuten. Era honetan, lantegien itxiera, liskar sozioekonomikoak saihestu eta langileei aldi baterako babesa eta soldata eskaintzea zen helburu. Kalkulatzen dut, gutxienez, obra hauek 3 eta 6 hilabeteko soldata eskaintzen zietela langabetu poltsetan zeuden norbanakoei. Bestelako laguntzarik ez zegoen garai batean, honek albideten zien errenta pagatzea, elikadura ordaintzea, eta nolabait egoerari aldi batez aurre egitea, alegia.
Langabezia tasak ere nabarmenki egin zuen gora urte hauetan zehar Gipuzkoan. Langabezia 115 eta 20 artean egon zen. Dena den kontuan izan behar dugu garaian ez zela kasu askotan langabezia osoa eta partzialaren artean bereizten. Aurreko krisian, Alemanian eta beste herrialde batzutan ere langabezia partziala ohikoa izan da. Hau da, asteko 2 edo 3 egun baino lan egiten ez dituzten pertsonen kopuruak gorantz egin du eta era horretan kaleratzeak saihestu dira. Baina gaur egun egoera hoiek langabezia laguntzekin eta bestelako laguntzekin osatzen diren arren, garaian ez egon horrelako soldata edo prestaziorik. Horregatik norbanako hauek askotan ez zuten soldata horrekin ez errenta ez elikagaiak pagatzeko aukerarik izaten. Batez ere, siderometalurgian, eraikuntzaren industrian eta landa munduan izan zuen eragina krisia Gipuzkoan. Eta logikoa den bezala, lanik gabe zeuden norbanako eta batez ere familiek udaletara jo zuten laguntza eske. Horregatik, presio gehien izan zuten erakunde publikoak udalak izan ziren. Aipatu dugun bezala, egoera inguruko herrialdetan baina askoz ere gaiztoagoa zen zentzu horretan. Prestazioi zegokionean, 20. hamarkadan beste herrialde batzuetan derrigorrezko aseguruak sortzeko eta martxan jartzeko saiakerak egon ziren bitartean, Espainiar kasuan saiakera horiek ez ziren errepublika iritsi arte garatu. Gainera, errepublika iritsi zen testuinguru horretan non krisia jada bistakoa zen ezin zitekeen horrelako asegururik martxan jarri. Hau da, ezen posible lan erredukzioa zuten norbanakoei soldataren zati bat kentzea, jada arazoak zituztelako zuten soldata xume horrekin egun erokatu zen hori aurre egiteko asegurua martxan jartzea. Egia da borondatezko seguru bat jarri zela abian, baina ez zuen inolako arrakastarik izan. Donostiako udalari dagokionez, egia da Donostiako udalak probintziaren barnean zuen pisuagatik eta bertako populazioa kontuan izanik, langabetu du poltsak eta registroak martxan jarri zituen lehen udaletako bat izan zela, baina batez ere garrantzitsuena langabetu poltsetan zeuden norbanakoei bestelako zerbitzu batzuk ez ere eskaintzen zizkiela aipatu behar dugu. Batetik, janaria eta bestetik ere ostatu eskaintzen zieten. Udalak zituen lokal, eraikin eta hainbat etxe bizitza egokitu ziren, batez ere familientzat. Eta are gehiago beren sorterrira bueltatzeko baliabideak jasotzeko zain zeuden norbanako edo familien kasuan. Aurrezki kutxak zentzu honetan laguntzak eskaini zizkien norbanakoei beren sorterrira itzuli zitezken. Era horretan, batetik, probintziako langabezia tasak berantz egitea lortzen zen, eta norbanako hauei beren sorterrian zuten babesari esker, egoerari aurre egiteko baliabide gehiago izatea bilatzen zen baita ere. Dena den eta prestazio batzuk egon baziren ere, aipatu dugun bezala bai hiriburuan, baita probintziako herri desberdinetan, aurre eramaniko politiken artean, herri lanak izan ziren nolabait erabilienak. Batez ere, errepidezarearekin loturiko obrak edo konponketak alegia. Aldundiari dagokionez, nolabaiteko interventore edo tarteko papero bat bete zuen. Hau da, batetik, herriekin harremanetan jarri zen, bertan zegoen egoera zein zen ezagutzeko asmoz, eta bestetik, udalei baliabide ekonomikoak, prestazioak, eskaini zizkien krisiari aurre egiteko obra hauek martxan jarri zituzten edo zitezen, bai. Lehen bi urteko iritsi zenean, errepublikaren etorrerarekin batera, egia da lehen hilabeteetan politika hauek ez zutela inolako garapenik izan. Are gehiago, aurreko gobernuak aurrera eramaniko politika bera mantendu zen, ezen inbertsiorik burutu. Dena den, grebak eta krisiak okerrera egin ahala, bai Aldundiko ordezkariak, baita gobernu zentralekoak ere, politika hauek aktibatzearen alde agertzen hasi ziren. Batez ere, Indalezio Prieto, herrilan ministro izatera iritsi zen momentutik aurrera. Aldundiei dagokionean, lehen aldundi hau PSOE-ko, Eusko Abertzaleekintzako eta Alderdi Errepublikarreko ordezkariek osatu zuten. Aipatzekoa da, garaian, aldundia aukeratzeko mekanismoa ez zela gaur egun ezagutzen duguna.
hau da, gobernuaren mandatuz aukeratzen ziren bertako ordezkariak. Madrileko gobernuak aukeratzen zituen aldundiko buruak. Eta honek kasu askotan lurraldeko botere banaketa ez zuen kontuan hartzen. Horregatik esan hori da askotan, probintziako interesak baino gehiago Madrileko gobernuarenak errespetatu eta defendatzen zituztela. Dena den kasunetan egia da probintziako beharretara nahiko ongi egokitu zirela. Eta gobernuarekin ere harremanak izan zituztela eta bilerak burutu zituztela probintziak behar zituen herrilanak inbertitzeko baliabide bila eta bertan lan egin zezaketen langabetua edo langabetu kopurua ahalik eta altuen izan zitezen saiatuz. Komunikazio bideak hobetu eta errepide sarea eraikitzeko edo osatzeko lanak izan ziren ugarienak esan dugun bezala. Kasu honetan hiriburuan eta udalerri industrializatuetan zentratu ziren batez ere. Hau da, Donostian, Errenterian, Eibarren eta Irunen. 1932an egoera ekonomikoa okerrera egin zuela ikusita, Aldundiak eskatu behar izan zuen nolabaiteko diru laguntza bat, kasu honetan aurrezki kutxare, eta atera zuten aurrekontu berezi bat, 2 milioi ingurukoa. Helburua zen ahalik eta azkarren, alziren obrak martxan jartzea. Batez ere, errepide konponketai zuzendutako baliabide finantzioak izan ziren. Aipatu behar dugu, anekdota edo kuriosidade bezala, kasu askotan errepideak proiektua izan gabe jarri zirela martxan. Horrek agian adierazi dezake edo justifikatu dezake gure herrietan ditugun hainbat errepide edo auzo errepide aldrebez, kurba izugarriekin. Eta egia da, langileak bidaltzen zuztela bertara, proiektu barik, eta jada errepidea eraikitzen hasten zirela, hasierako eraikuntza lan horren gainean proiektua garatzen. Helburua zen, denborarik ez galtzea eta langabetu hori ahalik eta azkarren kolokazio bat ematea. Bestetik, herrilanek langabetu kopuru izugarriak behar zituzten. Bertan ebiltzen teknologia ere oso mugatua zen. Eta formakuntzaletik ere ez zuten espezializaziorik behar. Beste herrilan batzuetan espezializazioa beharrezkoa zen bitartean. Horregatik, aparteko obra bat zirela edo politika horren baitan erabiltzitekeen baliabidez bat zirela izan dezakegu. Hau da, langile kopuru handiak eta gainera baliabide finantziario edo diru kantitate gutxi behar zituzten obrak izan hori ziren gehienetan. Eta herrietan beti zegoen auzo bide hauek eraikitzeko beharra. Orain bat adibideen, garaiko errepideen egoera eta eraikuntza adierazten digutena. Hau da seguruenik nolabait aktetako informazioaren artean hobekien adierazten duen eta azaltzen duen idatzia. Bertan ikusten da nola de los Toyosek, PSOE-ko buruak eta Ibarren Errepublika aldarrikatu zuen zinegotziak eskatzen duela Aldundiak dituen baliabide guztiak zuzendu behar dituela krisiari aurre egitera. Eta zentzu horretan Irlanden eraikuntzara alegia. Zergatik, Aldundiaren helburu izan behar delako, hein handi batean probintziak bizi duen krisi edo lan krisi hori aurre egitea. Bertako biztanleei behar dituzten baliabideak eta laguntzak eskainiz. Dena den, eta politika hauek oso ongi bazauden ere, beharrezkoa zen lehenik eta behin plan bat garatzea. Hau da, martxan jarri beharreko obra horiek arautu eta interesgarrienak zirenak nolabait zerrendatzea. Batez ere, langabetu kopuru handienei eta industriez egokionean Gipuzkoako industrietan beharrezkoa zen lan zama hori eskaini zezaketen obrak aukeratzea. Horien artean, batetikan Pasaiako portuak behar zituen obrak nabarmentze ziren.
Bestetik, beharrezkoa zen baita ere, Donostian, probintziako eta hiri mailako ospitale berri bat eraikitzea. Dena den eta gaur egun ainoikoak diren ikuspegiak ere arruntak izan zirela esan dezakegu garai horretan. Jarri dizuet hemen garaiko diputazioko Mikeleteen buruak diputaziora bidalitako gutun baten pasarte bat. Diputazioan bertan eztabaidatu zena 2012ko maiatzean. Zer esaten du bertan? Ba, Pasaiako portuko obrak aurrera emango diren ez eta baita ospitaletakoak ere, honek nolabait izan dezakela dei efektua inguruko probintzietako langabetuengan. Eta ordura arte probintziak martxan jarritako politika hauen eragina mugatu zezakela negutik aurrera iritsi zitezkeen langabetu horda izugarriek. Zein zen Mikeletearen helburua edo proposatzen zuena Gipuzkoako mugak iztea, hau da, mugetan kontrolak ez hartzea eta inguruko probintzietatik lan eske edo lanik gabe zetozen enorbanakoei pasua moztea. Hau da, ez lagatzea probintzian sartzen. Logikoa den bezala, garaiko komisio gestorak ez zuen onartu. Eta gainera, Madrileko gobernuarekin ere arazo izugarriak sortaraziko zituen. 31ko kolokazio legeak are gehiago. Probintzia arteko mugikortasuna sustatu nahi zuelako, nahiz eta gobernu aldaketek ba, politika guzti hauek ezerezean lagazituzten. Pasaiako portuko obretara itzuliz, esan daiteke hiru helburu nagusu zituztela. Batetik, eraikuntzaren sektoreak bizi zuen langabezia murrizten laguntzea. Bestetik, altzairuaren eraldakuntzaren enpresei nolabaiteko lankarga eskaini eta hauek indartzea. Eta azkenik, lurraldeko produktuek kanpo merkatuan zituzten aukerak handitzea. Kontuan izan behar dugu, garai horretan Pasaiako portua bigarren mailako portu bat zela. Pentsa behar dugu, Gijon eta Bilboko portuaren artean pisu gutxiko portu bat zela eta gabezia handiak zituena. Ordura arte, diru laguntza are gutxiago jaso zituena gainera. Garai honetan ez zuen oraindik bidaiari dartzen arik eta antzi hondiek sarrera debekatuta zuten. Bokalea dragatu eta beharrezkoa zen kai muturra eraikitzen zen bitartean. Gainera, portuko kudeak eta estatu zentralaren esku zegoen. Horregatik, aldundiak bertan hainbat obra burutu nahi bazituen ere, lehenik eta behin estatuarekin akordioak sinatu behar zituen. Hau da, biek iritsi behar ziren adostasun batera. Nahiz eta kasu askotan, ikusiko dugun bezala, ohikoa zen diru laguntzak edo obra hauek hasiera batean aldundiak ordaintzean. Nahiz eta gero gobernuak errentirratu beharko zituen. Estimazioen arabera, portuak lehiakorra izateko 45 milioi pesetako inbertsio bat behar zuen. Dena den, 2022-2025 bitartean burutu ziren inbertsioak askoz ere zumeagoak izan ziren. Hau da, 8 milioi eta erdi baino ez ziren inbertitu. Premiazko obrak burutzeko aina diru izan zen edo, aina obra burutu ahal izan ziren. Baina batez ere, Pasaiako eta inguruetako langabetu ugariri lana eskaintzeko balio izan zuten. Eta baita, altzairuaren transformazioaren industria aktibatzeko ere. Ez Gipuzkoan bakarrik, baita ere inguruko probintzietan. Kasu honetan, Bizkaian. Eta horren adibiderik garbiena dugu duela gutxi ba, berreskuratu edo restauratu duten Jaizkibel draga. 2013an Euskalduna ontziolan eraiki zen draga honen helburua zen zen portuko bokalea dragatzea. Eta urte luzetan portuan zeregin honetan ibili ondoren abandonaturik geratu zen draga hau duela gutxi berreskuratu da. Garaiko eta portu konkretuetako ondarearen lekuko bakarretakoa dela aipatu behar dugu zentzunetan. Eta krisiaren testu inguruan Herrilanen ministerioak Aldundiarekin batera egindako eskarietako bat izan zen. Hau da, adierazten du baita ere, politika honek estatu mailan bazuela probintzia batean ere bultzatzen ziren lanek beste probintzietan ere eragin izan zezaten ba interesa. Edo nolabait hori bilatu izela baita ere, eta kasu honetan ba bistakoa da. Bestetik daukagu probintziako eta hiri mailako udal ospitalea izango zenaren proiektua. Proiektua burutzeko hainbat arrazoi zedula esan dezakegu.
hauen artean garrantzitsuenak zeintzu ziren? Ba, batetik San Antonio Abad ospitalearen egoera kaskarra, kudeatzaile berriek zerbitzu publikoi ematen ziten garrantzi handia, eta azkenik eta agian garrantzitsuena proiektu honek lan krisiari begira izan zezakeen eragina. Ospitalea esan dezakegu garaiko ospitaleen artean modernoetarikoa zela, eta bai Gipuzkoa eta Bizkaiako aldundiek beren ospitaleak eta eskolak eraikitzeko orduan jarri zuten araua edo Europan eraikitzen ziren ospitaleak aztertzea zela. Alemania, Erresuma Batua eta beste hainbat lekutan garai honetan buruturiko ospitaleak aztertu ziren. Eta azkenean guzti hau kontuan izanek pabilioi desberdinetan antolaturiko ospitale bati hasiera ematea erabaki zen. Ospitaleak izango zituen 600 ohe inguru. Eta edukiera hori ere 900 eta 1200era igo zitekeen probintziako beharrak horre eskatzen bazuten. Aurrekontuari dagokionean 8 milioi peseta inguru behar zirela kalkulatzen da. Gobernu aldaketek eta eztabaidek prozesua mugatu eta azkenean lanak 1934an hasi ziren. 1936an gaur egun edo duela gutxi arte Toraxaren eraikina bezala oinarria edo struktura eraikita zegoen jada. Baina gerrak ospitalearen eraikuntza bertan bera laga zuen. Pentsatu behar dugu eta gero ikusiko dugu amaieran nola obra guzti hauek eten nabari bat bizitzen zuten gerrarekin. Eta 15 urtetik gora behar izan ziren berriro ere proiektu hauek garatzen edo aurrera eramaten hasteko. Bueno, hemen garaiko irudi batzuk ikusten dugu nola diru gehiago behar zen. Epa. Estruktura nola dagoen eta gero jau 50. hamarkadan eraikirik dagoenean duen itxura. Dena den, obra hauek eraikitzen hasi zirenean, ohartu ziren bertan lan egingo zuten pertsonak nolabait zerrendatu edo hauen izaera arautu behar zela. Obra hauek eta kontratazio prozesua ere egokian antolatzeko. Testu inguru honetan, Donostiako udalak 1923an jarri zuen martxan hiriko lan bulegoa, baina ez zen 1931ko lan bulegoen legera egokitzen alegia, ez da probintziakoa ere. Esan behar dugu, periodo osoan zehar ez zutela lortu lege hori betetzea. Lehenik eta behin, lehen bihurtekoan denborarik izan zutelako, bigarren bihurtekoan interes falta nabari bat egon zelako, eta Fronte Populararen garaian denborarik gabe geratu zirelako baita. Hau da, gerrak saiakera hori eten zuelako alegia. Testu inguru honetan aldundiak hainbat erabaki hartu behar zituen. Esan dugun bezala, lehenik eta behin 1931ko legera egokitu behar zen. Eta 1932an probintziako bulegoa sortzen hasten badira ere, ez dira gara iziristen eta erregimen aldaketa edo gobernu aldaketak ezer ezean lagatzen du. Dena den, egia da, lehen pausoek balio esan zutela hainbat dekretu onartu eta hainbat lan poltsa martxan jartzeko ere. Adibidez, onartu zen, eta hau garrantzitsuena da herri lanei dagokionean, aldundiko obretan eta udalerrietako obretan lan egiten zuten norbanakoen, kasuan bertako langileen 160-etik gora izan behar zirela herrietako lanpoltsako kideak, edo aldundiko lanpoltsako kideak. Hau da, kontrazista derrigortuta zegoen obra bat burutzen zuenean, obra hori burutzen zen herriko langabetu zerrendatik, langileen 160-a kontratatzera. Lanpoltsarik ez bazegoen, aldundikoa ere erabili zitekeen. Karo, honek ekartzen zuen beste arazo bat. Eta zen, kontratista horrek, jada, finkoak ziren langileak bazituen, hauen zenbatekoa mugatu behar zuela. Eta bestetik, langile espezializatuen gabezia, kasu askotan. Gabezia horrek, ekarri zituen hainbat ondorio. Eta disfuntzioak ugariak izan ziren, batez ere errepideen eraikuntzari zegokionean. Aldundiko ingenierioak
kexe ugari izan zituzten zentzu honetan. Esan ez, ba, obra hauek, ba, 50.000 peseta inguruko errepideak iritsi ziren 100.000 pesetatik gora balio izatera. Batez ere, aldundiak era zuzenean kudeatu zituen eraikuntzetan. Eta eskatu zuten politika hori ba, berrikusi edo berrantolatu behar zela. Azkenan, eztabaida handien ostean erabaki zuten errepideen kasuan, edonork lan egin zezakela, baina eraikuntza zibilen kasuan bertan lan egiten zuten norbanako hoien espezializazioa kontuan hartuko zela. Hau da, herriko lan poltsan espezializaturiko langileak baldin bazeuden, hauek prioritatea izango zuten, baina lan konkurretuetarako ba, igeltzari espezialudunak ba, aurrean, bueno, labait, enpresa horietan zeuden igeltzari espezializatuek prioritatea izango zutela. Bestelako espezializaziorik ez bazegoen herrian behintzat. Esan dugun bezala, bigarren bihurtekoa iristen denean, etendura nabarri bat ematen da. Egia da, Gipuzkoako kasuan, ezela herrilanei dagokionean aldaketa nabaririk izan. Baina, kolokazio bulegoari dagokionean, etendura nabari izan zen. Hau da, ez zuten inolako interesik. Eta Gipuzkoako kasuan horren argi adierazten ez bada ere, Arabako kasuan aldundiak argi izan zuen. Hau da, izan zuten, kontzertu ekonomikoan bulegoaren sorrera aurre ikusten ezenez, beraie ez egokiolea hori ordaintzea. Eta ondorio zutela martxan jarriko. Bizkaiakoak antzeko zerbait egin zuen. Eta Gipuzkoakoak Bizkaiako aldundia izan ohi zuen ez eredutzat kasu askotan, ez zuen ere inolako pausorik eman bulegori martxan jartzeko. Bulego edo protobulego horren gestioa geratu zen herrilanen gabineteko langileen esku edo funtzionarioen esku. Eta ja lan karga nabaria zutenez, ezin izan zuten ba, bulego hori legearen printzipioaren arabera martxan jarri. Garai honetan burutu zen herrilan nabariena izan zen estatuarekin batera burutu zen Mekolalde Gasteiz trenbidearen elektrifikazioa. Bestetik eta kasu honetan Donostiako udala aipatu dezakegu 1923an eman ziren uholdeak berriro ez errepikatzeko jarri ziren martxan estatu zentralarekin batera defentsa lan desberdinak. Eta erabaki zen aldundia eta estatuaren artean estatuak lan hauen 175% ordainduko zuela eta aldundiak 125%. Donostiako udalak hemen jugada interesgarri bat egin zuen eta justo lan hauek esleitzen hasi ziren momentuan adierazi zien lan hauetara aurkezten ziren kontratistei ba behar hori, ez? Aurretik aipatu dugun behar hori. Hau da, bertan lan egiten zuten langileen portzentai bat Donostiako bulegoko langabetu zerrendatik hartu beharko zutela alegia. Garai honetan martxan saiatu ziren eta ba industriari dagokionean nolabaiteko interesa zuen beste lanetariko bat izan zen Irungo aireportuaren eraikuntza. Hala ere, Aeronautikako zuzendaritza nagusiak lehen bitxostenak atzera bota zituen Frantziarekiko oso gertu zegoelako eta aukeraturiko eremua egokionea ez zelako, hau da, Irunen Playa Hondi inguruan eraikintzea pentsatzen zen. Oro har eta kontrakoa uste izan bada ere, bigarren bihurtekoko kudeatzaileek lan desberdinak erabili zituzten krisiari aurre egiteko. Esan dugu, hein handi batean krisia Bizkaian bezain sakona ezela izan, eta hau izan zen arrazioetako bat. Hau da, Gipuzkoako ogasunaren egoera Bizkaiakoa baina asko hobea zen. Eta horregatik, normalean, beren ideologiari jarraituz, defizitaren kontrola beste edozein politikaren gainetik jarri ohi zuten agintari berriek, ez zuten horretarako beharrik izan. Dena den, mailegu bakarra eskatu zuten, hau ere aipagarria da. Eta mailegu hori loturik egon zen, estatu zentralarekin batera martxan jarri nahi izan zuten Mekolalde Gasteiz trenbidearen elektrifikazioarekin. Eta aurrerakin bat izan zen, hau da, estatuari emaniko diru kantitate bat, hainbat makinet ferrokarril erosteko, eta denboraren poderioz berriro ere aldundira itzuliko zen alegia. Fronte Popularrari dagokionean,
Otsaileko hauteskundeetan garaipena lortu ondoren, gestora berri bat osatu zen aldundian. Kudeatzaile berriak, obra publiko programa izugarriak jarri nahi izan zituzten martxan. Batez ere, langabezia krisiari aurre egiteko, baina baita ere, izaera sozial bat zuten obra hauek. Eta probintziako biztanleen bizimaia hobera egitea bilatzen zuten. Esan dezakegu, zentzunetan aurrekontu orekarekin era garbian apurtzen den lehen aldia dela. Eta askotan aipatu izan da New Deal errepublikarra kasu honetan. Hau da, New Dealetik edo Estatu Batuetan 2030tik aurrera jarritako politikarekin antzekotasun gehien dituen politika edo aldia. Lehen pausoa izan zen, politika honen berri ematen zuen zirkular bat udaletxe desberdinetara bidaltzea. Eta helburua zen udaletxe desberdinek beren ahalmena kontuan izenik nahi baina ezin zituzten obra hoiek adiraztea. Aldundiak integratuko zituen bere herrilan programan eta hurrengo urteetan zehar aurrera eramatea aurre ikusten zen. Baina prozesua uste baino motelagoa zenez eta udaleak proiektu horiek garatzeko denbora bat behar zutenez, erdibideko aukera bat ere garatzea erabaki zuten. Hau da, apirilean krisiari ahalik eta azkarren aurre egiteko jada proiektaturik zeuden hainbat herrilan aukeratu, zerrendatu eta martxan jartzeko pausoak eman ziren. Hoien artean aurkitzen zen Irungo aireportua. Bere izaerari dagokionean 800-900 metro izango zituen eta 5 milioitik gora behar ziren. Gainera teknologiari dagokionean bertako eraikuntzak, pistak eta lan kantitate izugarria behar zuenez eta industria ugariren parte hartzea, probintzia mailan obra interesgarritzat hartu zuen diputazioak. Bueno, ikusten duguna da Hondarribiko aireportua azkenean gerrak aireportu honen proiektua ezerezean lagazuelako. Eta gerora aireportu hori beste eremu batean eraikitzea erabaki zelako alegia. Dena den eta interesgarriena da uztailean estatu kolpe saiakera eta ondorengo gerra zibila piztu baina astebete lehenago edo aste gutxi batzuk lehenago 32 milioi pesetako eta 3 urteko EPEA zuen edo iraupena zuen herrilan programa izugarri bat onartu zuela aldundiak. Bestetik, probintziako lan bulegoa martxan jartzeko azken pausoak ematen zebiltzan baita ere. Helburua zen zen, lan krisiari alik eta azkarren aurre egitea. Gainera aipatu dugun bezala programak izaera sozial bikoitza zuela esan dezakegu. Batetik, langabeziari aurre egitea bilatzen zuen. Eta bestetik, herritarren bizikalitatea hobetzea ere bilatzen zen. Horregatik, lanen gehiengoa, eskolak, urhornidura, higienizazioak eta langile etxebizitza duinak emateko programak izan ziren. Dena den, behan ikusi dezakegu, argazki horretan ikusi daitekeen bezala, gerrak proiektu guzti hauek ezerezean lagazituen. Are gehiago, gerrak eta ondorengo politika ekonomikoak, autarkiak, suposatu zuen 15 urteko etenaldi bat. Eta taula honetan ikusi dezakegu nola. Europako herrialde gehienek, bigarren mundu gerran parte hartutako herrialde gehienek, 3-4 urtetan gerra aurreko produkzio industriala berreskuratzea lortu zuten bitartean, Espainian 15 urtetik gora behar izan zirela. Eta hau, herrilanetan alorrean ere horrela izan zen. Pentsa, ospitale bat bezain garrantzitsua den eraikuntza batek horrelako atzerapen bat izan zuela. Barianteak, errepiden egitura, depuradorak, estolderiak, atzerapen hau bizi izan zuen baita ere. Eta bueno, hau litzateke guztia, espero gustatu izana, galderarik balin baduzue, orain da momentua, mila esker zuen arretagatik. Hospital hori, esan dezun hori, San Anton hori hasierakoan nun zegoen hori? Hori ez dakit nun zegoen, dakidana da, bazudela batzuk.
zegoela Mantiagokoa eta San Antonekoa uste de zegoela gaur egungo antiguo guruan edo, baina ez nago seguro orez. Mantiguan, baina zentrorago edo ez dakit, ezke ni ez nahi Donostikoa. Nian, ba, ikusten zan, eraikin bat, bai. Eta hori da ospitalean dagoena, ba, sarrerakoa. Baina, bai, ospitalea, San Antonioko ospitalea zen sartuta zegoena. Eta garai honetan eraikitzen dena da provintziala, osea, gaur egungo ospitale provintziala da, eh? Bai. Bon, ospitalean guaztenean ikusten dugu lehendabiziko eraikina, guain martxan dagoena, eta geho ban berria da urrengua, hor ikusten dan erdiko argazkilean lehendabizikoa. Hemen? Hor, ez, bekoa. Hoi da eskerrek hori da eraikin bat, eta geho urrengua da residentzia edo ezagutzen duguna. Ez, bai. Ote izango San Anton da sarrerak hori. Ez, hauek ez dira San Anton, eh? Hauek dira ospital provintzialeko irudiak. Vale. Hau da gaur egungo ospitalea. Vale. Eraikitzen hasi ziren hori 34an eta hau da edifizio del Toras, gaur egun orain dekan operatibo dagoena. Vale. Eta bestea suporatzen da dela ospital horren parte bat, baina ja da garai frankistan eraikia, bukatua. Gaur egun egongo da edo erabat eraldatuta edo botata, baina bueno, irudiak dira ba nolabait ospitalean martxan jarri zen memoria batekoak. Eta ulitzateke, ba bueno, toraxaren eraikuntzaren prozesua, nola jartzen du, ba bueno, 4 milioi erdi gehiago behar direla eta bueno, hor nola finantziazio aldetik ere bazietasun batzu zeuden, diputazioak parte bat jartzen zuen, udaletxeak beste bat, siatu ziren nolabait gobernu zentralaren parte hartzea ere bilatzen, baina gobernu zentrala kasu askotan ba provintzia edo foru eta kontzertu ekonomikoa zuten provintziei ezien beste provintzia batzuei aina harreta eskaintzen. Eta kasu hoietan ba diru laguntza hauek lortzea zailagoa izan zela aipatu behar da. Hor bai. Gerra zibilaren Mikeleteak Gipuzkoan zenbat zeuden? Zenbat tropa edo zenbat zeuden? Ba. Ba ez da nire gaia, egia esan ez dakit zenbat Mikelete zeuden, nik daukat datu hori ba, nire gaiarekin harremana zuelako, eta kuriosoa delako nola Mikeleten buruak bidaltzen duen gutu bat diputazioral, esan ez, ba bueno, ba, herri lanen gaineko politika horrek ondorioak izan ditzakela migrazio hori dagokionean, eta migratzaile ugariren sarrera eman daitekela, eta hori oztopatzeko ba, politika edo neurri desberdinak arra daitezkela, baina zenbat zeuden ez dakit. Egia esan. Eta bere asmoa esan, mugak iztia? Bai, mugetan, ba, gaur egun pandemiren testu inguruan dugun egoeraren antzeko zerbait hau da kontrolak ezartzea mugetan, eta ba, kontroloien bitartez lan bila zetozen norbanakoei, edo udalak ematen zituen prestazioien bila zetozen norbanakoei, batea iztea. Hori zen bera proposatzen zuena. Eta, bueno, garaiko ortodoxia ekonomikoarekin ere, ba, edo horren baitan ulertu daiteke, zen horren harrigarria. Bilboko udala ere ziatu zen, eta ziatu ziren nolabait, ba, bereien herritarrei laguntzak mugatzen. Ulertu behar dugu ez zituztela baliabide ugari, eta zituztenak ba, biztanleriaren artean banatzeko helburua zutela. Horregatik, jende gehiago iritsiz gero, ba, laguntza horien izaera edo zenbatekoa asko ere mugatu gau izango zela alegia. Baina bueno, ez dute onartzen, batetikan Aldundiak ez du behionez ikusten, eta gainera badekite Madrileko gobernuak ez duela onartuko ez dara, horregatik ez ere zean geratzen da. Ez baina, beste indarra ukitzeko hori egiteko, suposatzen da, ba, bazeudela desentez da, gara jartan? Bai, pentsatu behar dugu, ba, diputazioko polizia zela, eta zenbateko desente bat izango zuela baita. Galaian ere karreterak etzian inbestekoak, ez? Suposatzen dut egongo zirela karretera nagusi batzuk eta gaur egun ezagutzen ditugu nain beste karretera etzeu dela eginak egongo, suposatzen dut. Bai, hori ere arrepidezare asko zere mugatuagoa zen.
eta gainera langabetu hauen gehiengoa edo trenez, edo hau da ferrokarrilez edo autobusez etortzen zen. Orduan, ba bueno, linea kontrolatzearekin normalean ez egon. Hau da, automobil propioa zutenen zenbateko zurria zen, eta gainera langabetuak zirela kontuan izanik, ba bueno, hori ferrokarriak eta autokar linea kontrolatzea zen garrantzitsuena, eta hori egiteko aina indar bazuten. Ni kuriosidade bat dakat, programa guzti hauetan adibidez, zein zan emakumezkoaren papera? Ba. Lan egiten zuten obra publikoietan, auxiliar moduan, ez dakit, bazkaria eta erramintak prestatzen, o egiten altzuten lana, horrelako lanetan. Kuriosoa da, 31ko langabeziaren eta lanaren inguruko legeak, esaten duelako bulego bakoitzean egon behar dela emakumeen ofizioetarako pertsona bat, hau da, emakume bat, eta ofizioek ziren, ba, tejedora, zigarrera, eta horrelakoak. Baina, errealitatean, batetik, bulego hauek, Bilboko bulegoaren kasua da salbuespen bakarra, ezin inoiz egokitu lege horretara, eta ezin inoiz egon emakumerik bertan lanean, edo kasu gehienetan, emakumeen lanak nolabait arautu, kudeatu, eta hauen zerrenda gestionatzeko. Gero, Errepublika ere, naiz eta aurrerako jazen, lanari eta familiari zegokionean beti bilatu izan zuen, hau da, familia buruaren edo aitaren okupazioa ba, garatzea, edo horri eskaintzea nola bat, nola biteko soldata bat. Eta emakumea geratzen zen bigarren paper batera relegaturik. Naiz eta, 31ko legeak ba hori aztertu eta garatzen zuen. Gero gobernu aldaketek ere, ba, bueno, ba, eragin izan zuten, oza, ideologikoki ere, ba, oso aldenduta dauden gobernuak dira, eta baliteke hori arrazoietako bat izatea, baina, bueno, bereak hitz egiten denean, da familietaz ari direnean, beti daukate buruan, familia burua edo gizonezkoa. Eta errepide eta bestelako obrak ere daude, ba, gizonei zuzen dut, hau da, karai horretan, ez zuten emakumerik imaginatzen horrelako lanetan, ez zen, emakumeen ofizioaen baitan zegoen lan mota bat. Eta gizonezkoen artean ze adinetakoak edo? Ba, kalkulatzen da hori 16tik gora eta gero legeak ere, hau, berakoak ere batzutan bat zeuden, printzipio batean aurre ikusten zuen ezinduak ere birgaitzeko ba, prozesu bat edo ezindu horiek birgaitzeko nolabaiteko sistema bat martxan jartzea. Baita ere, kualifikazio bajuko langileak birkualifikatzeko ba, sistema bat. Baina legea izugarria da eta legislazioan izugarria da, baina gero hori ez da errealitatera eramaten. Hau da, ez da garatzen kasu askotan. Edo beren pixua oso mugatua da. Eta herrietan, ba, langabetu poltsak ere kasu askotan ez dituzte martxan jartzen Fronte Popularrak eskatzen dien arte. Eta hemena gerra iristen denez eta Gipuzkoa berehala erortzen denez, ez da garatzen. Bizkaiako kasuan zerrenda horiek bai garatzen direla kasu askotan, baina ja Euskadiko gobernuak horrela eskatzen dielako gerraren testuinguruan eta lotuago dago langileen gaineko kontrolarekin langabeziaren inguruko politikekin baino. Orduan ikusten da interes bat dago dela, saiakerak daudela, baina bilakera politikoak batetik eta herri bakoitzaren egoerak ere, ba, prozesu hori edo nahi horiek izugarri mugatzen dituztela. Eta estadistikak badira zenbat langile ontzian batera lanean, hau da, zenoa norainoko eragina izan zuen plangintza horrek? Ba, Gipuzkoako kasuan ez zelako inoiz egon Aldundiaren menpeko kolokazio ofizina handirik. Edo nolabait, lege horrek eskatzen zuena ez zelako inoiz bete. Helburua zen, Madrilen izatea kolokazio ofizina zentralizatu bat, eta hilero probintzia bakoitzeko eta hiriburuetako bulegoek bidaltzea estadistikak Madrilko bulegoari. Gero, bertan egingo zituzten estadistika horiek osatu eta zituzten diru laguntzak probintzien artean banatu. Baina hori oso mugatu izan zen ez zen horrelakorik egin. Bilbokoaren kasuan, bai, Bilboko bulegoak bai egiten duela hori. Eta kasua ere nahiko berezia da,
Bilboko bulegoa kontsinuatzen duelako provintziako bulegoa izango balitz bezala. Bizkaiako aldundiek ez duelako bulegorik martxan jartzen. Eta bidaltzen dituzte Bilboko datu ez gain, beren esparru judizilako herrietako datuak. Eta datuiek badaude, Gipuzkoako kasuan kontserbatzen dira obra konkretuetako datuak. Baina ez dago irakurketa orokorrik. Datu konkretuak ditugu momenturen batean, bai aktetan eta diputazioak egindako memorietan, non langabezia 1,5 batean kokatzen den, baina bestelako informazio horik ez da aurkitzen. Eta Bilbon kasuan, zenbatekoa edo? Ba, Bilboren kasuan, 15.000 inguruan mugitzen da, hainbat momentutan. Baina, karo, hor ere kontuen izan behar dugu, kasu eskotan, gaizki betetzen dituztela, hau da, herri askok, bueno, Bilboko Partido Judizialeko herri askok ez dute bereizten. Langabezi osoa eta partziala. Orduan datu horiek kasuetan ere, ba bueno, kontuan dize hartu behar dira. Hau da, kasilla bakarra betetzen dute eta jartzen dituzte guztiak como en completa eta ez da inora geri en partzial eta horrelako. Orduan, ba bueno, datuak nahiko ondo aztertu behar dira uste dut. Gero beste galdera bat egin nahi nizun. Gero, Gipuzkoa kudeatzeko garai hartan sistema berdina zan, konparatuta hoen dekagunakin, alegia, diputazioa eta junta generala bazeuden garai hartan, edo bakarri diputazioa? Bai, baina hori, komisio gestu, osea, ezen bosken bitartez aukeratzen. Hau da, gobernu zentrala zen... Bai, hori buruan, bai. Diputatu nagusia, zuk esan dezuna, bai. Baina kudeatzeko... politika antzekoa zan, guen koparatuta? Zentzu horretan, bai, hau da, bilkurak zeuden, eztabaidatzen ziren gauzak, baina azkenean erabaki hartzeko orduan agintaritzen zeudenak ziren erabakiak hartzen zituztenak, eta kasu horretan, ba, Madrilek aukeratuak izan hori ziren zenbaitetan beren helburuak eta interesak defendatzen zituzten. Baina bai, bilkurak egoten ziren da, bueno, Delostoiozen hitzak edo Mikleten buruarenak ere hor daude eta akta horietan jasotzen dira. Eta, bueno, ba, saiatzen dira, bertako gehiengoak ba, bere iritzia adierazi dezan, baina azkenean hori, ba, buruak dira edo gobernua da zer egin erabakitzen duena kasu gehienetan. Eta, burratzen zaite, ze, karo, pentsatuta Gipuzkoa edo Bizkaia, ba, ze nolako orografia zuten, jo, obrak izango ziren, ez, nahiko garesti, besteekin konparatuta. Taldi berian ere, naiz eta, o, bueno, obrak behin eginda, gero, ez dakite, mantenua edo izango zuten, edo, ze, karo, hor ikusi dugu adibidez Getaiko biria, tunela eta guzti hori, hori, karo, ez dakit, garaian ingo zuten, eta, ze, karo, tunel bat egitea, zai, izango zen, garai hartako teknologiarekin, ez? Bai, hor bereiztu behar ditugu, batetik, diputazioak jada plantillan zituen peoiak, eta gero, hauek nolabait, ba, ziren, ba, mantentze orokorra burutzen zutenak, eta nolabaiteko txapuzak egiten zituztenak, baina, berrera ikuntzalanak edo ere ikuntzalanak behar zirenean hori normalean lehiaketetara ateratzen zen. Eta enpresa bati esleitzen zitezkion lan hauek eta enpresa hori zen bertan lan egingo zuten norbanakoa kontratzen zituena. Horregatik diputazioa edo udal obren kasuan exigitzen zaie portzentai jakin bat kontratatzea langabetu poltsetatik. Eta korrupziorik ba altzeon gara jontan? Ba, Gipuzkoan ez dute erasuzenan antzeman, baina Araban, izu... Bai, berkat? Ah, bueno. Araban bigarren bihurtekoan diputazioan edo aldundian bada buru nahiko berezi bat, eta izugarrizko obra publikoak eraman nahi izan zituen aurrera. Adibidez, gaur egun Lezan dagoen zendategia. Garaian tuberkulosi kasu dexente egon ziren, eta eraikin nahi zuen gaur egun ikusten denaren antzeko beste pabiloi bat. Arabak ez zuenez bertara zuzentzuko tuberkulosi gaixoneiko iritsi zen, edo, saiatu zen, Bizkaiako diputazioarekin akordio batera iristen.
Eta gero beste proiektu batzuk ere, bueno, banaiko bereziak dira, adibidez Gasteiztik Arabar Errioxara doan errepidean eraikin zuten paradore bat. Eta irakurtzen dituzu proiektu horren ezaugarriak, eta bueno, banaiko esperpentikoa dira. Ba, izugarrizko garaje bat, kotxentzat, garaian temperaturari dagokionean ba, kalefazio sistemak 22 gradutik orako gora mantentzeko almena izan behar zuen, eta gero herri batzutan aurkitu naiz herrian ziren biztanle baino langile gehiago ageri direla zerrenda batzuetan, obra konkretu batzuetan, eta suportatzen da herriko langileak baino ezingo zirela biri. Da gero bueno, ba Arabar Errioxan kazikismoak ere pisu jakin bat zuenez, askotan obra hauek erabiltzen ziren ba mesede politiko bezala. Eta hori oso bistakoa da, baina bueno, dokumentazio ere kontserbatu delako eta herri horietako datuak ditugulako, herri txikiak dira eta hori frogatzea sinpleagoa da, baina ziur Gipuzkoan ere eman zirela, bakarrik ba bueno, kontserbatzen den dokumentazioarekin ba hori frogatzea zailagoa da agian. Baize, hildo hortatik aipatu duzu ba hori konkurtsoak eta ateatzen ziela, ez, lizitazioak, baina claro, etzian izango gaur egun guak bezalakoak, esan nahi, kazikismoa eta klientelismoa eta gaur egun deituko genukena entxufismo asko egon gozan gara hortan, ez? Bai, eta egia da hori, batzutan ere mugatzen dela, eta krisiaren testu inguruan, edo krisia itzaketat hartuz, ba mugatzen dute, ez? Proiektuak aurkezteko epea, edo nolabait, lehiaketera atera behar den, endiren, obren zenbatekoa ere igotzen dute, hau da. Zenbateko horretik berako obrak esente egongo ziren lehiaketa batera joan beharko kasu askotan. Eta horrek batea atea irekitzen die horrelako egoerei. Saiatu nintzen hasiera batean ba kontrasisten izenak errepikatzen ziren begiratzen eta kasu batzuetan bai, baina bueno, gaur egun ere arte baditugu gure inguruan aurrera ematen diren herri lan nagusiak ba alor horretan dauden enpresa handienak izan ohi dira gehienetan lehiaketa horiek irabazten dituztenak. Orduan bueno, ba hori frogatzea zaila da, batez ere horren beste urte pasa direnean. Eta ezin baduzu enpresa horren eta politikarien arteko lotura zuzenik eraiki, ba. Baina bueno, Arabar kasuan bai antzematen dela zerbait arraroa dagoela Gipuzkoakoan ez horren beste. Baina lehen aipatu duzu, presupuestuta zehola kopuru batean eta gero ez dakit nork kejatu intzan ze obra hori ba asko igo zelako edo bai, hori ulertu dizut bentsat. Bai, bai, horiek ziren diputazioak era zuzenean eraikitako hainbat errepide. Hau da, diputazioa bere izan zen langilea kontratatu eta obra hori aurrera ematen zuena, baina ziren ba hori proiektu esperpentikoak edo egoerak bultzatuta martxan jarretako proiektuak. Hau da, proiektu gabe askotan eta bidaltzen zuzten langabetuak errepidea eraikitzen astera errepidearen plan horik izan gabe. Gainera ba ez egoenez ba hori gestionatzen zuen norbanakorik ba presupuestoa disparatzen zen kasu askotan, eta hori ba diputazioko gabinete teknikoak kexatu zen, esaten bueno, ba deskontrol hori ba nolabait mugatu behar zela. Hor ere kontuan izan behar dugu askotan diputazioetako gabinete teknikoetako ingenieriak enpresa pribatu askorekin harremana zutela, eta kexa hori egia zen arren, ba, era pribatuan kudeatutako obretan ere ohikoa izan ziteken, eta ematen zen, hau da, aurrekontua txiki geratzea ez, gaur egun ere ez da horren arraroa. Orduan, bueno, ikusi beharko litzateke beraien harremana. Trenbide enpresa eta diputazioetako ingenierien arteko lotura bistakoa da hiru diputazioetan, eta hemen ere ba bueno, ba horrelako loturak egongo ziren eraikuntzaren industria eta gabineta hauen artean edo bertako langileen artean. Bueno, besterik ez badago, ba mil esker Iñaki, eskein ez on konferentzagatik eta bestei ba mil esker ere etortzeagatik, eta bueno, ba gonbidatu datorren urteko hitzaldi sortara, ea animatzen zeaten. Nahiz eta egora hau jarraitzen duen, ba bueno, behintzat saiatuko gea aurrea hartzen, bale? Mil esker.